Egun Ritxabaletan heben isatu dugu kontatzia zer den Sibiroko realitatea kulturaldetik. Aipatu dutugun gaizak dia pastoala. Pastoalak zen nolako aldaketak ukendutian azken berrogei urtetan. Nulaz lehen bilbilia eta historiako gehietaik igangien Euskal Herriko gehietat, nulaz emaztiak sartu dien emazte paperetan pastoaletan, hala maskadak dira Sibiroko ihautiak, zeren bai batan, bai bestien, mila bedatzen eta lautan hogei urtila hartino emazte kargiak gizonek bitzitien txekitzen. Aipatu dugu ere bai nula ez altxorro oso handia beita kantoia, kantagintza Siberuan, kanto zaharra aldetik bada izigarriko juntartzuna do altxorra. Jean-Michel Bedasagarrek adibidez egiten dian, egin dian lana hortaz. Aipatu dugu ere bai zer sorkuntza baden, zeren tradizio oso azkar balin bada Sibiru aipatu dugu ere bai, bide berri hanitz badela, Siru Festivalain unguian, oso sorkuntzak sortzen dira, beti tradizioai fidatzez edo tradizioai bermatzez. Aipatu dugu bai, bertsoa oso gaiza berria beita Siberuan, haleke bertso eskola bat bada, ikastoletan bertso eskolak badia, bertso irakasle bat ibilten beita Zuritako ikastolan. Eta hoiko aipatu dutugu eta urrentzeko aipatu dugu bai, geua ibuz zer eta ene iritzi oso personal bat da, nunbait frantses mundiari lotzen beita geugo eta habo Sibirua behar dutila atxulutoki bere harremanak azkartu beste provintziekin, zeren gaiza hanitxetan, bai prentsa, bai kirolan, bai administrazioan, Sibirua bihar nuai lotuik beita paue edo loroneko aldialat. Hoik dutugu egun aipatu eta galto oso interesantak ere bazien publiko enganik zerren. Gu laboai begiez mentuz konferentzia egile. Beraz egun haben intzala Euskal Kulturaren transmisioko saio hoietan parte hartzeko, interesatuk zian Siboko kultura mintza gitian, kultura aipatzen sail zabal bat duguna, xantzoekan dut enekin Dominika Olhaso hornila untsa antolatuk bere hitzaldia, nun aipatu dutin gaiza importantenak izan dadin Euska, pastoala, maskada, kantoe, dantza, eta prefosta sorkuntzak hor dutugunak, eta dugun indarranik hoi azpimarratuko nuk eta ondotik izan den galtuetan ebai hoi aurkeztuk izan da habuena. Erran nahi baitut sorkuntzan dugula lasgarriko indarra, azpimarratuk Sibeuan 10.000 biztanleko herrialde bat dela, urtoz, pastoal eta maskadez gain, sortzen dela hamarnaka ekitaldi desberdin. Badela sorkuntzan gogua, sorkuntza tradizionala, sorkuntza ezohikua, eta hor azkenik aipatu dena ebai teknologia berriekin filmak. Izena hantzuetan hauai, bena bazela gartxot alde batetik, nun asisko zen jamaile, bena Sibirotarek parte hartu dian, botzen aldetik eta ezohiko lan bat dena ebai, eta geho hor aipatuk izan dena ebai, besora filma, nula sortuk izan den eta nula hedatuk eta beste. Hor egun ikusi dugun kultura jingela mintzatzen, baina geho galtuetaik kulturaz gain bazela beste galtue zunbait horra zienak Siboakiko, hoietan hizkuntza nula atxiki, nula bizi, ikastola, gai eskola, hen berezitarzuna, txipidanik edo gai eskola juiten jenak Sibotarra ikasten jena, euskalkia idugun lotua hoi, eta geho beste galto zunbait izan dadin politiko edo sozio-ekonomiko eta beste bai jindenak, mentuz horzienek bai, kulturaz gain nahi behizien, edo kulturan sartzen behitia gian gaiza hoike bai, dena sartzen behita, eta hortan usten zutiat.